16. urtez, Berrobira cross herrikoia ospatu zen. 100 lasterkaritik gora hartu zuten parte, aurreko urteekin alderatuz gorakada nabarmena agerian utziz. Pasaden urtean, 31 korrikalarik hartu zuten parte helduen proban, eta aurten 56 igo da kopurua. Ibilbideari 5 itzuli eman zitezkion, guztira 7,5 kilometro osatuz. Gizonezkoen mailan azkarrena Aitor Regillaga izan zen, 24 minutu eta 6 segunduko denborarekin. Bigarren, Raúl Gómez 24 minutu eta 11 segundurekin. Eta hirugarren, Iban Madina berrobitarra selkatu zen, 25 minutu eta 59 segunduko denborarekin. Emakumei dagokienez, Maialen Muñoz izan zen azkarrena, 29 minutu eta 55 segunduko denborarekin. Bigarren, Oiana Ortiz selkatu zen, ibilbidea 30 minututan osatu ondoren, eta hirugarren selkatua Lourdes Kolomo izan zen, 30 minutu eta 18 segunduko denborarekin. Kriston beroa, bero gehiagik korritzeko bintzat zuarrizko bero eta gaina hasieratik Raúl Margallo oso ritmo fuertea jarri du. Eta lehenengo hiru eta kostata segitzen nion, da eskerra ritmoa pixka jetxin duen. Eta horrek pixka arnaz pixka dartu, eta nire ritmoan iraztea lortet. Aurreko urteetan etorri izan zara, edo hau da lehenengo aldia? Lehenengo edizio izan da hau. Oantxe triatloi temporada bukatu da, eta cross batzuk egin ditut, eta horrentzako entrenatu gisa bezala, horitako crossak ondo etortzei, txispa eta ritmo gazteko bien bat. Beroaz, ziur. Eta, hasieran ezagutzen ditun gutxo grabera beste neskak, eta, nekin oso zaila izango zela. Eta, polilla, baina aldi beren asko sufrituta. Bada urte batzuk etorri nitzala, baina aspaldi. Abuztun izaten zan ordun, eta ordutik ez naiz etorri. Pixka txalzeatzen ibiltzen naiz eta kirol ezberdinetan eta guain prestatzeko, baina inongo helbururik gabe egia esan.